Zuztarretatik oinez, Zaratamo, oinak uretan, burua lainoetan, Elexalde, Atxiturri, Semenimendi, Goikiri. Zaratamoko ibilbidea, udalerriaren erdigunean hasiko dugu, Elexaldeko plazako iturrian, kantari eta dantzari. Elexosteko plazatxuko etxezuri eta Elexalde baserrien artetik igarota, Atxiturri basorako bidea hartu, Semenimendin barrena Elexaldera doan bidetik segidu eta barriro abia puntura itzuli baino lehen, Enarriaga iturriaren paretik eta Goikiri auzotik pasauko gara, begiak bete edertasun ikusi eta bideak bete lagun egin ostean. Ibilbidea laburra da, ordu erdi ingurukoa, edonork erraz egiteko modukoa, aldatza ipurdi latza dala jakinarren. Zaratamo, Arratia nerbioi eskualdean dago, han goiko egian, burua lainoetan dauala. Basaurin, Galdakaon, edota Arrigorriagan gertatzen danaren zelatari. Oin bata nerbioi ibaian sartuta dauka eta bestea ibai zabalen. Zaindari onbi ditu alboan zutik, Artanda eta Upo mendiak. Gaur egun be, basoa da nagusi Zaratamon. Larra barrian eperrak dira pagadietan usoak. Sasoi baten, dana zan hemen arets, arte, pago, gaztaina, zaratz, leixar eta intxaur. Hemengo leku izenetan argi-argi ikusten danez. Zugazti, leixarrondo, sagasta, gaztaineta, makatzaka. Alan be, azken hamarkadetan egurgintzari etekina harinago ateratearren, baso saila askotan pinua eta eukaliptoa sartu da. Baina badogu aukerari kondino, baso zaharrean kantari jarduteko. Mendirik mendi lainoa, adarrik adar usoa, ez zuk lastana besteri emon zeure mozutxo gozoa. Udalerria zatibitan banatuta dagoela esan geinke. Behek aldean, Arrigorriagari joten, Nerbioi ibaiaren ertzean, industria da jaun eta jaube. Goikaldean barriz, landa eremua. Eta hain zuzen be, paraje horretan dago gure abiaburua. Elexalde urigunea. Ingurua maite danean, ez dago nekerik. Auzo nasai horretan batzen dira San Lorenzo Eleizea, Eskola Zaharra, Pelotalekua, Kulturretxea eta Ayuntamentua. Zaratamoko udaletxea 1955 da, baina oraintzu erabarrituta dago. Atzeko aldean, aurrentzako jolasgunea dago, Upo eta Artanda mendien adurpean. Orain kulturretxea dagoan lekuan egon zan lehenengo udaletxea, baita herriko tabernea be, eta plaza alboan frontoia. Zaratamoko hainbat pelotari jagiren eta txapeldunen txoko txikitxukuna. Hementxe ondotxuan dago bastegi eta baserria. Itxukeriaren sugarretan erreben gerra denporan, baina gero, zorionez, barriro berregin bebai. Plazea atzean itxi eta espaloi zabaletik jarraituta, Zugazti etxe dotorea ikusiko dugu aurrez aurre. Lehenago baserri izandakoa, 2011 urtean barriztu eta jatetxe bihurtu eben. Berbertoko jangai ez eginiko lapiko gozoaren usaina dator sukaldetik. Jatetxearen ezkerreko aldean, San Lorenzo Eliza ederra dago. 16. mendearen hasikerakoa da, eta egitura zapaltxua badabe, arkupeetan erromatarren garaiko hilarri bi dagoz. Batean, lauki bikotxaren barruan, izaki baten burua edo agirita, eta sasoiaretan berton lekututako herriaren erakusgarri izan daiteke. Besteak barriz, gurutze itxurako irudia dauka. Biak ala biak dira, orain dela 2000 urte gure lurretan izan ziranen lekuko. Eleizearen ondoan dago abadetxea. Urtean zehar, hainbat jai ospatzen dira Zaratamon. Horrein artean, aitagarrienetakoak San Lorenzoak dira. 3 egunetan jai egitaraun mardula, pelota partiduak, herri kirolak,
Txirrindulari lasterketa, euskal dantzak, kontzertuak eta lehiaketa gastronomikoak. Danentzako, danetarako eta danetariko ikuskizunak eta jardunak. Gure aurretikoek dinoenez baina, lehenagoko jaiak bestelakoak eiziran. Zarata moztarrek jaietarako etxea karez zuritzeko ardurea hartzen eben, untzurbeko karobitik karea ekarrita. Eskupuntape erre-erreta eukiten eiepesan behar hori egin ostean. Jaietan, etxea konbidaduz beteten zan, eta janari berezia prestetan zan. Jatetxearen eta San Lorenzo eleizearen artetik abiatu eta Elexosteko plazatxura helduko gara. Ona ekarten ebezan baserritarrek zuzara egozan beia kidiskoa emoteko. Aurrez aurre, etxe zuri baserria dago, 18. mende hasikerakoa, eta etxe bizitza bikoa. Horma zurian ikusten dira nageek, ederto erakusten deuskue etxearen egurrezko egiturea. Bestaldean, Elexalde baserria, nahiko erabarritua, gaur egun. Etxe bi ona artetik abiatzen dan bidetik aurrera jo, eta Lataurre parajeko bihurgunean ezkerretara egingo dugu gorantza. Tontortxuan, Eskoialdean, Biztalegre barrena eta Lastainetako landagunean Biztalegre baserria dago. Etxea bere deituraren jaubeta, eta ez da soli-solia izan behar zergatik dan jakiteko. Inguruko mendiak zolagarri ikusten dira. Ganeko Gorta, Pagasarri eta Ganguren. Beraz, gogotzu ibili ezkero, egin daigun bidean geldialdia eta urreratu gaitezan baserri bueltara. Bizkaia zeinen polita eta ederra dan ikusteko. Merezidu dau. Bidera itzuli eta aurreratxoago, ezkerretara, basabidetik ekingo dautzagu Atxiturri basoa zeharkatzeko. Atxiturri, ura darik begitik, ifar freskoa pinuditik, hornoak iregerizpetik. Lehen, urbegia egoan Atxiturrin, orain agortuta dago baina, eta ingurukoak bertara etorten ziran edateko uretan. Aldatza lautuz doan neurrian, eskumatara doan basabideari musin egin eta aurrera jarraituta, bapatean, Semenimendi menditxoa gaztupust egingo dugu. Aurrerago, bidea bertan bera itxi eta ezkerretara urteten dauan zidorrari jarraituko dautzagu, harik eta Madariaga auzora heldu arte. Eskuman dagoan eraikina, koloreduna, orain Arati nekazalturismoa da. Lehen, Madariaga baserriaren kortak ziran, baina orain ez dago mandeuliak astintzen ibili beharrik. Begira nago begira, madari usainera. Arbola ugari bai, baina madaririk ez. Horrek, albo baten itxi eta handik lasterrera, eskumatera dagoan bidezidorretik, Enarriaga iturrira helduko gara. Orain arteko ibilbidean, atzeden txiki bat hartu, eta egarriak entzeko aprobetxau gura izan ezkero, aukera ezin hobea dozue oraintxe. Lehenago be, ura edateko ona etorten ziran. Bogadea egiteko ostera, untzurbeko trokara. Eztarria, ur freskoagaz busti ostean, kaminora bueltau eta aurrera jarraitu baino lehen, bidearen eskoiko aldean, labadero baten aztarnak ikusiko duguz. Arriaga errekastoaren gainetik pasau eta Soloz inguratutako Goikiri auzora helduko gara. Eskumatara, izen bereko baserria dago, eta horren aurrez aurre Goikiri Etxebarria. Beratxoago barriz, beste bidagoz bidearen alde banatan. Bitzuok dabe Goikiri behaskoa izena. Batean ateak irrinkari eta bestean txakurra zaunkari, ateari emoiok koipea eta txakurrari ogia. Goikirin, solo eta hortu ugari ikusi doguz. Piperra, tomatea, patatea, indabea, danetarikoa. Baita Bizkaialdean aspaldian ereiten ez dan laborea be. Dagoeneko behiegituten hasita. Baten batek lehengo iturak errekuperau gura ditu antza. Bidean aurrera eginaz,
Leitxarrondon, etxe adosatuen parean ezkerretara birau eta barrirobe Elexosteko plazatxuan agertuko gara. Hortik, Elexaldeko iturrirako bidea ezaguna jaku danoi. Kantari gatoz, Zaratamo barrutik ezagutu dugulako. Baina bihotzetik triste, bidea amaitu jakulako.